Ni Maria Romero Laspir naiz, dakat estudio bat irude impresorekin lan egiten dutena, deitzen da Posidonia Studio, dagona Donostin, eta hortaz aparte bai dakat marka bat bitxiena, iruden inprimatutako bitxiena. Egia zan, oin dela 3 urte heldu ginela berriro Donostira, zelen Madrilen bizi ginen, eta Donostira bueltan nire lagun batzuk egiten dutelan gestio kulturaleko enpresa baten, eta beraiek beti hitz egiten zegoten igartu behitiri buruz, eta egia zan, beti ukidot kuriosidadea, iruditzen zitzaidan museo bat oso berezia, ez? Baserria izan da, eta naturarekin hain lotuta egoteakin, uste neban zala oso interesgarria, eta egia esan bizitatu ahal izan dut eta oso politxa da. Nik arte ederrak ikasi nintuen eta gero moda munduan sartu nintzen, eta egia esan beti izan dut interesa zerbait jasangarria sortzeko, ze azkenean niretateko da oso garrantzitsua zerbait sortzia kutsatu gabe eta naturarekin kontuz eukiz, ez? Kontua eukiz edo. Eta eskutsatzeko, eta nik uste dut ahal egin bat egin edugula guk gizarte moduan hobeto izateko, hobiak izateko futuruan, eta topatu ahal diguzu gure estudioan Donostin, eta baita egia da, azkenean gero eta toki gehiotan gabiltzala lanean lantegiak egiten, irudeko lantegiak egiten, eta baita gure diseinuak toki askotan aurkitu dezakezue, orduan, pixkat hortik angabiz, esparzidu da Euskal Herrian zehar.